Berta, Donostiak erabateko eraldaketa jasan zuen, horrek zerikusia badu 1813ko txikizioarekin? Ez, 1813an gertatzeana da Donostian suntxiketa, eta horren ostean iten dena da eraberritu, osea Donostizarra berreraiki. Baina berreraikitze hortan ez da eraldaketarik ematen, eraldaketa berandugo dator. Geroago dator, bai. Noiz edo? 50 urte beranduago, justo 1863an botatzen dutenean harresia. Erabakitzen dutena da, izatea Donosti, hirugarren sektore, zerbitzodun, bainuetxe hiri moderno bat. Eta ildo horretatik, La Petite Paris erraten baldin badugu, zergatik erraten dugu hori? Azkenean, Paris dalako garai horretan modernidadearen ikurra, ez? Baina Donostik oso ondo egiten duena, da kontzeptu modernu hori eta hainbat ohitura berri eta teknika berri Parisetikan Donostira ekarri. Eta horren besterako da? Parisen antza dukala, Donostiak horren besterako da? Gelditzen dira zantzuak, bai, adibidez. Hau da Pariseko Alejandro hirugarren zubia. Eta gu justo gauden zubia hau, Maria Cristina zubia, inaundi batean untan oinarritua dago. Zeantzekoa, bai. Bai. Gero badaude beste batzuk, adibidez, Gipuzkoa plazako Diputazio Jauregia badu antza Pariseko Garnier operarekin. Besteren bat da, Gipuzkoa plaza bera, Park Monsorekin. Edo Bellas Artes Jauregia, Gomon Palazioarekin, Parisen bat zegoena eta erauzizuten ere bai, ez? Eta Donostiak ezagutu zuen eraldaketa hori azkar eman zen, ala poliki-poliki izan zen? Bai, da eraldaketa bat goiztiarra, garairako, eta oso bizkorra. Badaude elementu batzuk modernitatea ezaugarritzen dutenak eta Donostin garbi ikusten dianak, esate baterako. Ur horniketa eta uraren bideratzea, tranbiaren elektrifikazioa. Aitzindaria izan zen Donosti estatu mailan, baita argi elektrikotan. Eta gero badira bi ikur nolabait garaiko modernitatearekin lotzen direnak, direla telefonoa eta kotxeak. Eta ordutik hona zelan mantendu die? Horrek eraikinek esaten gabiltzelako haustura bat, modernitatea, mantentzen da? Dan moduen asko aldatu da? Mantentzen da gaizki, mantentze bada. Osea, eta hontan nik uste pentsatu beharko genukela ondareak duen garrantzia. Egin behar da zaharraren, jatorriaren eta oraingoaren arteko uztarketa egoki bat. Eta nire ustez, 80. hamarkadatik ona, Donostin egin dana, gehiago da txikizio bat, uztarketa egoki bat baino.